musikaria, antzezlea, idazlea, ba, sorkuntzako bide asko urratzen ari da, sormenean erabat buru belarri dabil, eta kaso honetan literaturari heldu dio. Gaur, liburu trilogia bat aurkestera dator, Martin Martina. Biba Amankai Gaztaina! Amankai, liburu honekin hasi aurretik egia da ez dela lehenengo aldia, ez da saio honetara etortzen zarena. Bai. Eta etorri zara abeslari gisa, antzezle edo aktore gisa, orain idazle gisa ere bai. Askotariko artista edo artista anitza izatea gustatzen zaizu, agian behar duzu? Ba, behitu, galdera hori india aste honetan askotan, da nik uste hori prekari edadian kontu bat ere bada. Sortzaileak bizi deun, ez? Prekarietate hau, ba, askotan bultzatzen zaituna esparru asko ikutzea. Nere kasuan egia da, hau, ba, idazlia izatea, ez dala, prekariedadetik ateako zaitun zerbait, zoritxarrez. Maitasunetik indeten zerbait da, baina bai, titiritero edo komediante bezala dakat nire burua eta guzti hori dana, ba, nire lanan parte dala esango nuke. Martin Martina kasu honetan trilogia bat da, gero xego hitz egingo dugu etorriko diren beste bi ale hoietaz, abentura, fantasia, zergatik trilogia bat, zergatik mundu hau? Ba, esango nuke, izan dela igual, eukideten hola impulso egiazkoenetako bat. Ara? Hau, bai, 2017an sortu zen idea, eta ordutik, ba, Martin Martina bea nire atzetik zebilen, ate joka. Osea, batzutan izatea, personaje batzuk edo idea basartzea, eta ezin diozu ukoin, eta kasu honetan, hau izan da, eta ni txikitatikan oso fantasia zalia, mitologia zalia naiz, eta asko gustau zait generoko liburuak irakurtzia, eta nire barruan histori hori mamitzia izan da oso egiazkoa. Asgaitezen lehen da biziko liburuarekin, hemen dakagu, Martin Martina eta urrezko orraziaren misterioa. Eta zer kontatzen da liburu honetan, Amankai? Ba, liburu honetan sortuko dugu unibertso dana. Martin Martina irian bizidan persona bada, 13 urteko nerabe bat, eta institutuan zerbait larri jain du, zuzendariak zigortu du. Kontatu ezin duguna? Kontatze ez dena. Kontatzen ez dena? Ez. Barkatu, Amankai, suposatzen da dena fikzioa dela? Bueno, ez, gauza, a ber, fikziotik, liburua bai fikzioa da, oinarrituta dago gauza erreal batzutan. Hori. Bai herri errealetan, bai personaia erreal batzutan, bai gertakizun propiotan, hori beti ite deu sortzaileak, ez? Bai. Eta, bueno, badazka hor gauza batzuk, baina bai, fikzioa da, aventura da, eta magia, misterio eta sekretuak daude. Amankai, barkatu, eta eske hemen ikusten dut, benetan azala ederra, eh? Bai. Hemen basoa dago, eta, kao, ni ukitzen nau, asuntuak, ze paisai topatuko du jendiak liburu honetan, edo ze paisai topatuko ditu? Ba, topako basuain maitasun asko dio norbait, topauko gazte batzuk ekologian alde burrukan daudenak, behaien herrian, bueno, trenbide azkarran, trenbidea sortzen nahi dialakoan, eta gazte hauek ez duelako nahi ez basori, ez mendiori apurtzia, eta horren aurka daude, topoko dugu basa jaun, eta azkenian basua zaintzeun gure izaki mitologiko zoragarria, eta basua dago trilogian barruan garrantzia handi badaka, ze naturai maitasuna da igual, lehengo inputa liburua idazteko momentuan. Eta hortxe erdian, Martin Martina, pertsonaia intersexual bat. Bai. Esan duzu gainera, segika daukazula 2017-tik, ez da? Izena ere orduan jarri zenion, ordutik daukazu batzetik segika, ala? Izena lehenuotik dator, eta Martin Martina da nire herrian benetan bizi izan zen pertsona batei indioten maitasunezko omenaldi bat.
badaude herri txikitan batzutan persona hundiak, ez dakie benaka hundia diala, urtiak pasa artean, eta Martin Martina kasu hontan izan zen gure herrian, ba, askatasunai bidia irikizion persona bat, eta behan omenez titulua. Amankai, ongi detzen balde mazaizu, Mikel, ekarri da zuni burua. Zatitxo bat irakurriko dugu zu? Bai. Posible da? Bai. Bai, hasiera irakurriko izuet. Adibidez. Ondo. A ber, ze musika aukera bat zuen. Hasiera misterio txua da, orduan ez dakit nik. Josu, oso DJ hori. Da, Josu, bale. Orduan misterio pixka bat emango dugu. Mokorro jaunak Asperen egin zuen eta bere bulegoko mailan esiri zen ostiralero bezala. Zenbat gustatzen zitzaizkion ostiralak eta zer gutxi institutuko korridoretan entzutera behartuta zegoen barreak, oihuak eta jolasak. Gorroto zuen gaztetasuna, bai horixe, adintarte txatxuagorik baote, txikia zenean hilerrian lan egitearekin amesten zuen aitak bezala. Orduak ematen zituzten elkarrekin hilobiak txukuntzen, belartxarrak kentzen eta bideak garbi mantentzen. Horregatik, inork ez luke imaginatu ere egingo, Patxi Mokorro kazkenean hiriko instituturik handiena zuzentzen amaituko zuela. Gabonetan ama katilu bat oparitu zion bulegoan izan zezan, munduko zuzendaririk onena leloa zeukan erdi-erdian marraztuta. Eta egia esan, horrelaxe sentitzen zen bera. Bestela, nola litzateke posible, Kasilda Institutua hiriko handiena izateaz gain, inoiz arazorik ematen ez zuen instituto bakarra izatea. Amaren katiluan kafea zerbitzatu, eta zurrutada bat eman zion. Une hartan ikasle guztiak geletan zintzo, isilik eta eserita egongo ziren, irakasleek haien burmuinetan data eta izen zentzugabekoz betetzen zituzten bitartean. Haze pakea, pentsatu zuen. Eta goizean, gazte bati konfiskatutako mugikorra desblokeatzen saiatu zen. Ez zuen lortu, ez zituen telefono moderno haiek ulertzen. Ostiral hartan, Mokorro jaunak, bulegoko leio handiari erreparatu izan balio, kanpoan zelatatzen ari zen txori arraro bat ikusi izango zuen, eta institutuko horman norbait grafiti bat egiten ari zela ohartuko zen. Baina Patxi Mokorro jaunak ez zuen inoiz, leioa estaltzen zuen pertsiana veneziarra irekitzen, beraz, ez zuen ezer ikusi. Ah, ikusten? Eta Mokorro jauna izango da Martin Martina zigortzen duena, edo zigortuko duena, ez dakigu, baina bueno. Zenbatxanetan irakurri duzu? Eh? Zenbatxanetan irakurri duzu liburua? Ez da posible inzuzen zuzen ongi irakurtzen eska? Bueno, etza trabature, zertan eta. A ver, zubai zuzema buelta eman dizki joan Antxine Mendizabal editorak bere lana esker baita ere tekstu hau da dana, eta nik... Bueno, dazka irakurketa asko, nik idaztetenean gero gustatzen baitare altuan irakurtzia, ze horrek beste nola baiteko, bueno, bai nik idoi gintzatik nator, orduan ematek ba, tentzioa baldakan, nola gorpuztuko litzateken hau, ez, eta bueno. Eta horri asko botal dituzu zakarrontzira, idazten ari zarela horrela eta fuera, ba, ja, fuera. Ba, oain zakarrontzira ez, baina ordenadoreko... Delete. Amankai, norentzat dago zuzenduta, edo norentzat ez adintarte erentzat agian, zangen ezake. Bueno, ba, berez, 13 urtetik aurrea planteatu deu, egia da mitologi, Teknologia, aventura eta fantasia gustoko duen eozeinentzat dala, ze lehengo hontan pertsonaiak txikiagoak dira, baina gero historia ba handitzen doa eta iluntzen doa, eta zentzu hortan helduai ere asko gustauko zaio. Eta bueno, ba, irakurle ona baldin mazeate eta 10 urtetik gora ja ikusten baizue ba, manejatzen zuela literatura eta gustatzen zaizuela aventura, ba, tira, osea, alde zuen irakurri. Ba, Amankai Gaztainagarekin hizketan ari gara.